Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur esterrak eta gatzak ikusiko ditugu. Lehenengo eta behin esterrak ikusiko ditugu. Zein dira esterrak? Talde hau daukaten kateak. Karboxilo talde bat bezala da, baina hemen hidrogeno baten ordez beste erradikal bat daukagu. Orduan, izendatzeko hiru gauza importanteak kontuan hartu behar ditugu. Lehenengo eta behin jakin behar dugu, gure kate nagusia talde funtzionala duen karbonoari lotuta dagoena da. Hau da, kasu honetan, hau izango zen, zeren eta hau, gure talde funtzionalaren duen karbonoa hau da, eta karbono horri lotuta dagoen katea R da. Gero, beste katea hau erradikal bezala izendatuko dugu, eta gero, azkenik, kate nagusiari ato atxizkea ipiniko diegu. Adibidez, kasu honetan, hemen ester bat daukagu, hau izango da gure kate nagusia, bakarrik karbono bat duela, hau, eta hau izango da gure beste katea, bi karbono dituela, hau da etil bat izango da. Orduan, izendatzeko, lehenengo eta behin, kate hau erradikal bezala izendatzen dugu, hau da etil, eta orain kate nagusia ato atxizkearekin. Hau, bakarrik karbono bat duenez metano bat da, eta orduan hau izango da metano ato. Eta horrela, izendatukta dago kate hau. Badaude ester berezi batzuk, non hemen erradikal bat izan ordez, metal bat daukagula. Eta horiek gatzak izango dira. Izendatzeko esterrak bezala dira, baina kate hau erradikal bezala izendatu ordez, bakarrik metalaren izena ipini behar dugu. Eta gero, beste katea, kate nagusia, ato atxizkearekin, berdin-berdin. Kasu honetan, gure kate nagusia hau izango da, zeren eta talde funtzionala duen karbonoari lotuta dagoena da, eta hemen sodio bat daukagu. Orduan, hau izendatzeko, bakarrik metalaren izena ipini behar dugu lehenengo eta behin, kasu honetan sodio, eta gero, kate nagusia izendatzen dugu, ato atxizkearekin. Hau, hiru karbono dituenez, propanoa izango da, zeren eta lotura guztiak sinpleak dira. Orduan hau, sodio, propano, ato izango da. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.